aurreneko euskerako, aurreneko aztarna nola esateko, da 1921 oso anekdotikoa da, baina kurioso da eta aipatu ingo dut ez. Zaldibin da zentral bat, elektrikoa dake kafek, eta han jarri zuen kartel bat, prebentzio elektrizidadekin da kontuz nola hili bartzan, eta gaina kurioso da zatik ez langileentzako bakarrik, baizik atale honda jartzen duz, umeak zuaitz eta hio balin badezue apik eta hartzea, kontuz zibili kablek ez ikututa. Talde gehiengoa guk euskalduna dugu. Eta horrek esan nahi du, ikerkuntzan euskaraz ari gerala egunero. Eta gure ikerkuntzaren produktua euskaraz lan egitetik sortzen dugula. Munduan zehar dauzkagun, implantatuak dauzkagun soluzioiek altzairutegietan eta altzairuaren transformazioko plantetan euskaraz egindako lanaren eta ikerkuntzaren ondorio handia diela. Jarraipena emoteko apurtxu bete euskaraldiari ez da, beste aste bete edo, apurtxu luzetu, eta ingo duzen txapaketa egiten dugu, hago bizi eta belarri prest berdinek, apurtxu bete berton be, jentiek apurtxu bete jarraitu deizen horre euskara egiten. Badaukagu teknologia bat, guretzat mundu mailan hedatzen ari garena, eta sare teknologi eman diogu izena, gure nortasun hori adierazteko ez, euskarak ere bere presentzia izan dezan. Bezero baten etxajun berginen, lan bat itea, behak zazkeben segurtasun arau batzuk eta hola arau panfleto basiko bat, bazekiben gu ginela jutekuek, euskeraz hitz egiten dula, eta prestatu zizkiguen dokumento danak euskeraz. Eta junginen ara, eta izentzan oso arraru, porque instruziok eta zeuden euskeraz prestatuta, eta guretzako izentzan oso pozgarria. Kanpoko plantetan bai, euskerazko hitzak erabiltzen diz askotan. Txeko batek gabe nasketa eskatzen eta gabe esaten da. Hortatzen dira gauza adibideak, deigarriak ez askotan gure autokomplejoak ez. Ni beti gogatzen dut, software batzuk ni hori biltzen naiz softwaren implementazioan txinatarrekin martxan jartzerak orduan, igual zuri beti juten zaizu burua gauza batzuk gazteleraz egitea du ingelesez, eta kontu batzen zea txinatar bati bakarrik txineraz hitz egiten duela berdin zaio. Adibidez, osagai batzuen izenak, jartzea euskeraz, ingelesez edo gazteleraz. Txineraz ez den bitartean, berari berdin zaio. Eta adibidez dela, gure osagaien deskribapenak txinako langileak euskeraz sartzen dituzte. Porque, berai berdin zaie, ingelese, euskera edo gaztelera. Eta gu euskeraz dazkagunez hemen, bereek ere euskeraz egiten dituzte. Ibarrako enpresa bat badago, non mutil bat, ez dakite, Venezuela edo, ez nahiz goratzen nungu edan, baina honuzkio euskaraz perfecto itegu, eta ere diju ni antzea 8 bat urte lanien, eta adiez, hor ikustea pixket bere ingurue, enpresan, daon giro hori, lagundu dixola bai euskerie azkarro ikiztea eta gaina egunerokotasunien normaltzat hartzea.